Zu bazara de serbietan, jakiten nasan nungoa, baldin badozu adietan, herri hartako berbaetan, ni banas Arabakoa. Ni banas Arabakoa. Hala zioen eta hala dio gaur egun ere bizirik dirauen Joan Perez de la Zarragaren ahotsak. 16. mendean jaiotako idazle gazteak ereindako hasiak, letras letra jositako liliak ernatu zituen Arabaldean. Ezagunak diren euskarazko lehen petalo idatziak. Zerua eta izarrak bere, oita zebitez isildu. Itxaso horrek orbe guztiaz, beti zagie laudatu. Zegaitidozun Euskal Herria, hainbat bentajaz dota du. Itxaso hori tinta balidi, zeru zabala liburu, hoi, Arabako abantajaok ezin litezke kontadu. Bernard Etxeparerekin batera, iritzi zaizkigun euskarazko testurik bakarrenetarikoak dira Joan Perez de la Zarragarenak. Arabako euskalkia eta mendebaldeko euskararen historia argitzeko ezinbesteko dugun altxorra. Bere izen eta izana oroituz, Lazarga sariak. Araban hainbat erakundek eta pertsonek gizarte eta ekonomia esparruan euskararen normalizazioan egin duten lana omentzeko xedez sorturiko sariketa da honakoa. Euskal Herriko hizkuntzaren aldeko keinu herri bat, euskaltzalen alegina errekonozitu eta araba euskalduntzera bidean urrats bat harago. Urte askotan bizi banas, ezin nagoke Arabaga. Bardin da ustu dodan banas, neure izenaz nombraetan as. Amoradua ditxabaga, Joan Perez de la Zarraga. Lazarga sariak 2012.